Bueno, hemen ikusi dezakegu Mexikoko kraneuen esposizio bat. Esposizioa, bueno, Mexikoko hildakuen eguneko erakusketa internazionala da, eta hemen kasualitatez tokau da momentu hontan, ez? Kasualitate izen da, eta hemen daude beste pare bat egun iraungo bebakarrik, así que ikusi ez baituzue, etorri ze, bastante txulo daude. Eta izi ez egitzeu, euskile dago. Gaur behintzat euskile dago, eta hortan, bueno, postega. Eta kraneo bakoitze egile batek egin du. Orduan bakoitze, bueno, bere gauza dazke. Oin la leyenda de Otzi ikusten jungo gea. Zertaz digu la leyenda de Otzi? Zer da Otzi? Otzi animali mitologiko bat ala esango genuke, bai, kreatura txiki bat, ikusiko dugu. Eta, bueno, ez dakit nun kokatzean pelikula hau, baina aldea baten, neska txiki bat, dago, kreatura hau ikusteko bildurrez, ez? Aki basun dagoela, baina ez dakit nun dagoen zehazki, orduan basoa sartzean bakoitzien, bildur hori dake, baina Otzi hau ikusteten eta ez nahi. Baina gero ezautze unin ikusteu ez da lain gaiztu, ez da kontade joben monstruozea hori. Nahiko politxe izango eta famili guztientzako pelikuli edala emateu, a prioriz, ikusiko dugu. Victor Eugenian zara uste, no? Baina ez? Atzokiz darrin da, bazango zen. Pila garratzen nahi nahez, oin zinea zartzen. Vale, sekuleko zaparrai eta aizia da, así que pentsa deu, zera jutie, parkinea eta parkinetik erten, daula, Victor Eugenian album gaude. Posa. Bi parkin daude, emate dugunez. Bueno, eta bitartein katakumba guk esploratzen egan bitartein kontako izuet zertate joan pelikuli, aurrein lehen esan izuetena, Otzi da, Otzi da bitxito bat, eta iteuna, eta orduan neska honek Otzi hau etxea emateu, ze hanik ipuzkauteak, orduan, bueno, ze hau iteu, zaitu iteu, hau hemen aztezori dakeu. Yes. Buelta da. Eta orduan, nahi guztazat, aztezori baten krikik egiten, eta hori, bitxito hau oso politea, oso monue, gero fotografia dake oso ona, pelikuliek, ritmu ere nahi guztatat, ez da oso esageraue, baina ondo sartzea, eta gainean motxara, orduan darrituratzeu. Osak, ikusi aloa ezue, ikusi. Hace 15 minutos me han dado un aviso que tenía que ir al hall del teatro porque Jason Hoff, el productor de The Age of Tomorrow, está de vacaciones en Donosti, se ha enterado de que hoy echábamos esta nueva versión, una versión que en Japón no se verá hasta el año que viene, y ha venido a ver la película. Bueno, asko guztazat, All You Need Is Film, beste Tom Cruisen pelikularen beste bertsio bat, eta justu bertako produktoria hemen zegoen, eta hori grazioso izen da, eta kuriosue. Eta hori, da, bizi, hil, eta reviviu. Hori, buklien eta buklo horretik gertatzeko, bain berde, bitxo gigante hau, akau. Bitxo hau, bueno, zertata da horrenea, planetie konkistatzea esango genuen. Eta hemen, Victor Eugenian ikuspide, increíble da. Hortaz, bueno. Eta, gaurkoz bukateu, ez da izen gaur ez dugu gauza hondikin, baina hori biler ikustea biler segitza dugu.